Garbi daukagu, hori beti aipatu dugu, zerga sistema, tasa sistema hau ez dela bakarrik dirua rekaudatzeko biltzeko tresna soil bat, politika ekonomiko aurrerakoiak ere egiteko bide bat dela, justizia sozialean oinarritutakoak, eta aurten saiatu gara iaztikan hona ahalik eta maila sozialean, ahalik eta erabakirik politiko sozialenak hartzen. Eta horiek kontatuko izkizuegu, jarraien esprimango izkizuegu kasuekin. Lehendabizi hasiko gara hainbat datu ematen, horietako bada zer igoera proposatzen dugun egitea, igoerarik proposatzekotan. Aipatu behar dugu normalean zerga tasa eta holako kontuetan IPC-a kontutan hartzen dela, eta guk, guztiak aztertu ditugu, IPC mota guztiak aztertu ditugu, alde batetik daukagu komunitate autonomoan daukaguna, oda 1,9 gelditu da zan uztailean, Euskal Herri izaera politiko bezala aintzat hartuta, eta hor 1,7 gelditzen da, Nafarroarekin bat hartuta, baina azkenean pentsatu dugu 1,5-era jaistea. Hau da, ohiko IPC interanuala baino baxuagoa aplikatuko dugu 1,5-era 1,5-eko aplikazioa ezarrita. Ez dugu zeintzuk izan diren gure politikak bai 5 zerga nagusietan aplikazioak zeintzuk izango diren, eta beste alde batetik ere egitu zego oso interesantea izan daitekeela, inguruan ditugun, eskualen ditugun herriekin konparaketa bat ere egitea, ezta? IBI-arekin hasiko gara, etxebizitza zergarekin, hemen 3 zerga mota bereiztu behar ditugu, alde batetik ditugu etxebizitza, ohiko etxebizitzari dagokiona, hor kontutan eduki behar dugu urretxu 3.000 tiruren etxebizitza ditugula, eta 3.000 tiruren etxebizitza horiek dira herritar guztiei eragiten dien zerga bat, derrigorrezkoa dena ordaintzea, eta erabaki dugu kongelatzea. Iazko zerga tipo berdina mantenduko genuke, 0,20-50. Industrialean 0,28-33 1,5-aren igoera aplikatu diogu, eta guztikoari ere 1,5-eko igoera. Konparazioz, hor azaltzen zaizkigu beste herrietan IBI residenziala, etxebizitzari dagokion tipoak zeintzu diren, Ezki Itsason 0,23, Legazpin 0,25, Urretxu 0,20 eta Zumarragak 0,50 dauka. Industrialean aldiz, Ezki Itsasok 0,28, Legazpin 0,55, Urretxun 0,28 eta Zumarragak 0,19. Rustikoan, lehen komentatu etena, Urretxun 0,95 gelituko litzateke, Legazpik antzera du 0,94 eta Zumarragak 0,94 bajuago. Ugari sistema ere aurtengoan aplikatu dugu. Orain arte familia ugari sistema bat aplikatzen genien, seme-alaba kopuruaren araberakoa. Iruditu zaigu horri buelta bat ematea, eta nolabait identifikatzea baita ere ez bakarrik familiak duen seme-alaba kopurua, baizik eta familia horrek izan ditzakeen diru sarreren araberako portzentaje batzuk ere, edo ugari batzuk ere jartzea. Aldaketari nagusiena aurtengo hauxe dugu. 0-tik 24.000 eurora bitarteko ingresoan dituen familia batek 3 seme-alabekin 190-eko baria jasoko luke, 4 seme-alabekin baita ere eta 5 seme-alabetik gorakoek ere bai. Eta hortikan abiatuko oinateke bigarren tramo 24.000-tik 50.000-kora eta 50.000-tik 80.000-kora. Beste kontu bat, etxebizitzen kontuarekin, etxebizitza hutsak ere aipatu behar ditugu. Mantenduko dugu etxe hutsak dituen, bigarren etxea utzi duen pertsona fisiko horri aplikatuko dugu 175-eko gehikuntza bat ibiko errekargu bezala. Aldaketa nagusi izango horietako bat zela, promotorek zituzten etxebizitzak salbuetsita ez zeuden. Hau da, saltzeko ezintasuna zutelako edo alkilerran jartzeko ezintasuna zutelako. Hori aurreikusten dugu, aurtengoa salbuespen hori kendu egingo zaie, eta orduan promotorek, etxe hutsak dituzten promotorek ere merkatura bideratzeko edo eta prezio jaitsira bat aplikatzeko aukera izateko eta salbuespen hori kendu egingo genuke, justu iruditzen zaigulako. Egingo dugu, esplikatuko dizuegu orain
beste zerga tipo bat, industria aktibidad ekonomika izenekoa. Hemen badakizute, hau aktibitate ekonomikoarekin zuzenean lotutako impuesto zerga badela, beti ere €1.000.000 baino gehiago fakturatzen duen aktibitateari dagokionean. Bai, €1.000.000 baino gutxiago fakturatzen duten enpresek, txikiak, ertainak edo handiak izan, ez lukete zerga horrengo. Hemen esplikatzekoa da, pixkat, konparaketa baita, ez da, beste herritan zer daukagu, koefiziente municipalan, hor ikusten dugu Ezkio-Itsasok 1,81 aplikatzen duela eta Zumarragak 1,87, eta ero Urretxuk eta Legazpi daukagu pixka bajoagoa 1,85 eta 1,82 bestea beste. Jarriko dizkigu alde batetik garbi dago, jarduera etekin garbi negatiboa duen aktibitate ekonomikoari 25%ko baria ezarriko genioke. Aipamen berezia egin nahi dugu beste alde batetik kooperatiba izaera edo nekazal elkarte izaera duten enpresa tipoari baita ere 25%ko baria ezarri nahi dugu. Eta importanteena, enplegua sortzen duen enpresari baita ere, hor badago formula berezi bat, bere plantillan urteko median plantillaren enpresa langile kopurua handitzen zaion edo handitzen duen eta indefinido egiten duen enpresari ere 25%ko balia jarriko dugu. Beste herrietan ugari sistemak nola ditugun. Hor tabla horretan ikusi dezakezuten bezala, Ezkio-Itsason ez dago ugari sistemarik, Legazpik aplikatzen du enplegua sorkuntzari dagokiona, Urretxuk aipatu dugun bezala lehenguak bai enplegua sustatzea, bai kooperatibizat etekin garbi negatiboa duten aplikatzen dugu, eta Zumarragak ere ez du ugari sistemarik aplikatzen gudakiguela momentuz. Laugarren zergatikoa, automobilak, traktoreak, autobusak, kotxe eta abarrak. Pedagogia pixka bat egiteko, esan behar dugu, zerga tipo bezala begiratzen dena batez ere dela, hau hartzen dugu automobilak edo motorea duen edozein tramankulo dituen kabailo fiskal edo zaldi fiskalen araberako zera bat egiten da. Zaldi fiskala zer da? Da erlazio bat emititzen duen karbono dioxido tamaina eta motorra duen potentzia maksimoen arteko korrelazio bat. Ramo desberdinaren arabera, herri bakoitzak zer aplikatzen duen, bai? 9 zaldi fiskal baino gutxiago izateak, 9-tikan 12koa, 12-tikan 14koa, 14-tikan 16koa, normalean kotxe tipo arruntak normalean mahai honetan egongo lirateke, bai? Eta gero ditugu ja 16 zalditik gorakoak eta ja 20 zalditik gorakoak. Dena den ikusten dezute gauden 4 herriok antzeko baremoak markatzen ditugula, bai? Dena den guk ugari sistema aplikatu nahiko genieke eta aplikatuko diegu, ala baieztatzen dizkiguten kotxe elektriko eta hibridodun jaberi. 95%ko ugari bat. Zera bat, zerga tipo bat daukagu obra lizentzien inguruko zerga, IZIO izenekoa. Hemen aldaketak, tipo bat daukagu 5%koa, maksimoa aplikatzen diegu lizentzia tipo guztiei, obra lizentzia guztiei, 5%, eta gero egiten duguna da, pixka bat begiratzen duguna da, aldaketa bezala, hemen ikusten dezuten bezala, lehenago, etxebizitza sozialak edo VPko etxeak ziren horiek obra bat egiten bazuten 100% deskontua zeukaten edo 100% obaria zeukaten eta orain jaitsi dugu 150%. Eta bestela obrak aksesibilitate dagokionez egin duguna da egokitu dugu, legeari egokitu diogu 100%koan jarrita, baina 150% da ezarri beharreko tipoa. Eta azkeneko zera, zergatikoa daukagu plusbaliak. Hau da, etxebizitza edo lokal edo garaje salerosketa zerga deitutakoa. Hemen tipoa orain arte geneukan 8%koa zeukan Urretxu jarrita, 10%era ego dugu,
eta beste gainontzeko herriek, bai Ezker Itsasok eta bai Zumarragak baxuagoa daukate 5%, eta Legazpik 15%. Eta, bukatzeko, aipatu nahi ditugu tasak, badakizute tasa tipoa ditugula, ia 100 gora tasa tipo, baina bai dauzkagu tasa tipo batzu nolabait herritar guzti eragiten dienak zuzenean. Horietako bat da zaborrarena, hau badakizute zuzenean sasietak ezartzen digun zifra bat izaten dela, portzentaje bat, eta aurten 8%ko igoera aplikatzeko eskaria jaso dugu, eta horixe bera aplikatuko dugu. Beste kasu bada urarena, ur kontsumoari dagokiona, Aquagest enpresak gestionatzen dugu, eta hemen 1,5%ko igoera aplikatuko da. Nobedade bezala baita ere aipatu beste tasa tipo berri bat, daukagula autobusa izeneko tasa berri bat, bakizute duela hilabete eta erditikan martxan dagoen autobus zerbitzu publikoa dela, Urretxuko Udala martxan jarri duena. Saiakera berezi bat egin nahi duela Urretxuko Udalak arlo sozialean ahalik eta ekitate handienarekin eta progresibidade printzipio handienarekin hauek eramaten. Jakin, udalarentzako oso ingreso diru iturri importantea izaten direla zerga eta kontu hauek, tasa kontu hauek, baina inondik inora ez duela horrek eraman behar guztutzera edo eta erabiltzen diren jasotzen den diru kopuru hori ondo gestionatzeko politikak ere bateragarriak izan behar direla.